Egunon, ondo iruditzen manu zaizue hasi eman dugu osasungo euskalduntzeko erakundeen biltzar honi. Lehenik, hasteko noski, eskerrak eman nahi dizkiet Ana Rita, Euskal Herriko Unibertsitatetik gurekin egotera etorri da, Txelo Perez Aldunditik, eta Jon Darpón, osasun sailburua. Hasteko noski bere presentzia eskertu. 24. biltzarra da, aurtengoa. Esan errez esaten da, 24, baina neratzetik lantxo bat badago. Eta aurten aukeratu dugun gaia osasun hezkuntza da. Gai zabala eta puntu asko ukitzen dituena programan ikusi duzuen bezala. 4 mahai inguru ditu, 2 tailer. Nik uste dut gaur egun oso garrantzitsua den eta oso modan akaso ez da hitz egokia, baina bai denon ahotan dabilen gai bat edukitzen duela, ezta? Profesionalen proaktibitatea, gaixoen aktibitatea, gaixo aktibo izatea eta erabakiak hartzea. Horrelako gauzak entzungo ditugu biltzar honetan eta horrelako gauzak landuko ditugu, ezta? Nik uste baina biltzar honetako gaia, azken egun hauetan Jon Darpón sailburuak aurkeztu duen osasun planarekin erabakatuta doala. Nik uste garrantzitsua dela eta denok horrela ikusten dugu osasun arloan egitzen garen guztiok horrela ikusten dugula. Batetik profesionalok proaktibitate hori eta hezkuntza hori eta landu behar dugula, baina beste batetik ere gaixoak aktibo izan behar dugula eta gaixoak erabakiak hartu behar ditugula bere osasunaren inguruan. Eta ikusten joan gara hori eskaini diogunean gaixoek eskatu egin digutela ere. Eskatu egin digute hori egin behar izateko tresnak behar dituztela, eta biltzar honetan tresna horietako batzuetaz hitz egingo dugu mahai inguru batean. Eta gaixoek ere beraien eskaera egin digute, ezta? Gu aktibo izateko prest gaude, baina horretarako behar ditugu medio batzuk. Eta honekin lotuko nuke biltzarraren bigarren ikuspuntua eta biltzarraren bigarren mamia, ezta? Tresnak eskatzen dizkigute aktibo izateko, eta gaixoek azken aldian eskaintzen diguten beste tresnatako bat hizkuntza honetaz hitz egiteko. Esan diegu ez dela guk nahiko genuken plan zehatza, esan diegu guk beste gauza batzuek ere sartuko genituzkela plan honetan, baina egia da eta esan diegu ere diferentziak garaitzen ditugula horreko planarekin, eta plan oso interesgarria iruditzen zaigula, eta planean azaltzen diren gauza guztiak aurrera ematen baldin baditugu aldaketa nabarmenak egon daitezkeela Osakidetzan hurrengo urte hauetan, ezta? Eta zentzu horretan baikorra gara, eta nik uste dut ikusi dugun, plan honetan ikusi dugun aldaketa horren seinale eta sailburu honetan ikusi dugun jarreraren aldaketaren seinale dela gaur gurekin dago hemen, ezta? Bere babesa ematen biltzar honi eta nik uste hori osasungo euskalduntzeko erakundetik behintzat asko baloratzen dugu. Nik uste jarrera aldaketa hori garrantzitsua dela eta bide horretatik jarraitu behar dugula lan egiten, ezta? Eta argi daukagu lehen esaten duen bezala zeregin guztia ez dela administrazioarena. Guk profesional bezala ere badukagula horretan ardura garrantzitsua. Gaixoek ere badutela horretan ardura garrantzitsua. Eta guk ere lan egin behar dugula plan hori osatu dadin eta aldaketa eman dadin, ezta? Plan horrek, erkidegoko plan bat denez ez du osasun guztia edukitzen, Nafarroan eta Garaia beste errealitatera daukagu.
eta hemen Nafarroatik, iparraldetik ez dut inor ikusten, baina Nafarroatik bintzak jende ikusten dut, eta bere lan egin gara dago. Eta bai Txelori eta Baienari pixka bat zentzu berean mezu berdina, ezta? Euskal Herriko Unibertsitateak ere oraindik osasun arloan zeregin garrantzitsua ditu. Erizaintzan akaso hobeto dago, baina medikuntzan oraindik gauza dezente aldatu behar ditugu profesionalak euskaldunak atera daitezen unibertsitatetik. Eta gainontzeko administrazioetatik ere beraien laguntza beharrezkoa izango da. Guk oso argi daukagu gu lan egiteko kontu dela. Administrazio guztiei beti esan diegu eta errepikatzen diegu gure eskua luzatuta daukatela eta eskaintzari beti egiten diegu, eta seguru gaude elkarlan horretan topo egingo dugula. Eta seguru gaude bide horretan jarraitzen baldin badugu, kapaz izango behar dela, hemendik urte batzuetara euskara errealitate bat izatea, kaixo aktibo eta profesional proaktibo horien artean. Besterik gabe, hirurei mila esker betortzeagatik, Anak epatu dit ez duela interbentziorik egin behar, beraz, lehenengo Txelo eta gero Jonek, eskerrik asko. Kaixo, egun guztiei, eta mila esker Gipuzkoako Foru Aldundiaren izenean ekitaldi ibilbidea honetan parte hartzea gonbidatzeagatik. Ni nator kasu honetan gizarte politikako departamentutik, mendekotasun eta desgaitasun laguntzako zuzendaria nahi, eta nik uste ez dela esan behar gure artean zenolako harremana dagoen eta zenolako harremanak egon behar den. Nik uste dut, momentu honetan, Gipuzkoako Foru Aldunditik eta gure departamentutik hain zuzen, bai hitzarmenak ditugu osasun arlokoekin, arlo soziosanitario aurrera eramateko. Orduan, momentu honetan, bai hortan gabiltzala eta nik uste dut eskatu behar dela, bai nik uste dut konpartitzen dugula, lan egiten dugula, bi arlotan, bai gizarte zerbitzutan, bai arlo soziosanitarioan, gure arteko harremana ezinbestekoa dela eta gainera hori da gure herritarrek eskatzen dituguna. Dena den, euskerako hortan izanez, nik euskerako zuzendariaren hitz batzuk irakurriko dizuet, berak ezin izan duelako etorri. Salvador Bertsolariak esana da, herria da gorputza, hizkuntza bihotza. Paralelismoa eginez, pertsonen, osasunaren eta euskararen egoeraren artean, esan dezakegu euskeraz dago guztiz garatuta bere herrian, bere gorputzean. Euskaldun ornaia da gorputz osasuntsua izatea, bihotz sendoa izango duena, euskeraz biziko dena. Baina ezin dugu euskeraz bizi guztiz oraindik. Bihotza ahul dugu. Bihotza eta arnazara bilera da, baina oxigeno gutxiegi du euskarak oraindik. Euskaraz ezin dira funtzio soziala guztiak bete, adibidez osasun arloan. Osakidetzako arduradun izan zen Rafael Bengoaren esanetan, bizkorregi omen zijoan osakidetzaren euskaldutzea. 2011 urtean, zorionez alde egin zuen. Motelik goaz, oraindik ez dugu herritarren hizkuntza hautua errespetatzen, eta euskara ez da privilegio edo nahikirik bat, eskubidea baizik. Lana, familia bizimodua, lagun artekoa, administrazioarekiko harremana, zerbitzuak, euskaraz garatzeko aukera behar dugu. Euskaraz egiten diren funtzio sozialak oxigenoa dira. Gutxitatako hizkuntzak askatasunez garatzea ahalbidetzen dutelako, inposizio eta mendekotasunarik gabe. Hain zuzen ere, gaur hemen abiatu diren jardunaldiek laguntzen dute euskarak arnazak dezan. Osasun arloaren bentorina direla izango dira. Bidea eginda osasun arloaren euskaldutzean, bereziki profesional euskaltzeikei esker. Horietako asko, euskalduntzeko erakundean batzen zarete. Asko dago egiteko, zuekin bidea errezagoa izango da. Izan dezazuela, jardunaldi oparoa, hori da, zigorretzen eduak, euskarako zuzendaria bialtzen didana, eta nire aldetik bakarrik eskatzea hemen
Sailburua hemen egonda, nik uste du finkatu eta indartu behar dugula arlo soziosanitarioan denen eskerrik asko. Eskerrik asko jaun andreok, egunon. Osasun kontuetan profesional eta lankide zareten guztioi egunon. Gaur eta hemen pozik nago, pozik eta gustura etorri naiz Donostiara. Eroso sentitzen naiz hemen zuen artean. Zergatik, Euskadiko osasunaren arduraduna naizen aldetik arrazoi jakinak ditut pozik egoteko. Zuetako bakoitza, norbere esparrutik eta arduratik osasunaren alde ari zaretelako. Fin eta gogotik ari zaretelako. Zuen lagintzan euskarak leku propioa duelako. Zuen lagintzan euskarari leku propio eman diozuelako. Euskara erabiltzen duzuelako. Euskaraz berosoekin, euskaraz lankidekin. Hori beharrezkoa da herritarren eskubideak bermatu nahi baditugu. Hori importantea da, kalitatezko zerbitzu bat eman nahi badugu. Hori ezinbestekoa da euskararen osasuna on nahi badugu. Zuen lana inportatea da, zuen lana beharrezkoa da. Nire hitzak benetekoak dira. Kalitatezko osasuna nahi dut. Kalitatezko osasun zerbitzua eman nahi diet herritarrei. Kalitatezko osasun zerbitzua eman nahi diet euskaldunei. Horren lekuko da Osakidetzaren Euskara Plana bigarren plana. Horren lekuko da nire konpromisoa eta nire taldeko kideena. Euskara gure gizartearen eskubide bat da. Euskaldunek Osakidetzak ematen dituen zerbitzuak euskaraz joratzeko eskubidea dute. Osasunak lagun horretan jarraituko dut. Eskerrik asko. Besterik gabe mila esker denei eta hemengo mila digazia emango dugu.